bekan zentrora jo behar dugu, hain zuzen bekan zentroa matematika aplikatuen zera dugu, matematika aplikatuen euskal zentroa, eta bertan, egunokaz, COVID-19 evoluzioa eta eragin sozioekonomikoa aurre ikusteko erronkia daukie. Onintze Zabaila ikertzailea eta doktoradutza ikaslea, hementxe daukagu gure artean honetaz berba egiteko. Onintze, kaixo egunon? Kaixo egunon. Zer moduz gabiltza, ondo? Ondo, bai. Bueno, konta iguzu, zelako lana egiten duzu hor zentroan? COVID-ari buruz, gure helburu nagusia da gaixotasunaren dinamika modelizatzea. Eta horretarako, Euskadin pandemiak izan alduen eragina aztertzen dugu, edo denboran zehar izango duen evoluzioan egutzen dugu. Eta hori egiten da, esan dugu zuen zentroa dela matematika aplikatuena, eta hori zelan egiten dozue? Matematikak erabiliz? Bai, hori da, eredu matematikoak eta estatistikoak erabiltzen ditugu, baita adimen artifizialeko algoritmoak ere. Eta horrekin pandemia nola evoluzio egingo duen aurreikusi aldugu. Bueno, hasi egingo gara, benetan interesgarria da, zuek egiten duzuen lan hori, atalka joan gara, COVID-19 edo koronavirusaren evoluzioa zein izan da? Lehenengoan gora egin zuen asko, baina orain badirudi fase linealean gaudela, edo hori esaten dute emaitzek, eta badirudi ere kasu berrien kopurua orain egonkor du egin dela. Eta gero, ezelako eragin sozioekonomikoa aurre ikusten da? Ez da erreza? Hori ez da erreza, ez dakit. Adibidez, datuak aztertzen jarraituko dugu, hori, ekoizpen egunean adibidez, eragin txikia eukitzeko edo zu esaten duzuna, ez da ekonomia suspertzeko neurri egokiak hartu ahal izateko. Bueno, esan duzu horra hasieran lehen adimen artifiziala erabiltzen dozuela jakiteko pandemiak zelako evoluzioa izango dauan, eta hori guztia aztertzen zagoze. Hemendik aurrera zelan joango da, eta adimen artifizial horrek zelako lana egiten dau? Adimen artifizialarekin egiten duguna da txostenak idazten ditugu, non gaurtik 7 egunetara zer gertatuko den aurre ikusteko. Eta horrekin hospitalizazioak zenbat izango diren edo zainketa intentsiboetako unitateen beharra aurre ikusten dugu. Eta hori osasun mailerako oso garrantzitsua da kolapsoa ekiditeko, ez da? Eta zuek harremanean zagoze Osakidetzagaz denbora osoan? Bai, hori da. Astero egiten dugu bilera bat, zein diren emaitzak aztertzeko. Zeuk esan dozu lehen, orain gauzela egonkortasun baten, datorren asteari begira, zer emoten dotzue dekozu esan datuen arabera, eta matematiki erabiliz, eta adimen artifizial hori erabiliz, ze aurre ikusten da? Poliki badirudi kurba txikitzen ari dela. Orduan, gu egiten dugu 7 eguneko aurre ikustena. Baina egia da oso zaila dela azken 2 egun horietan datu fidagarria ematean. Hau da, aurre ikuspena da 4-5 egunetara ondo gina dago. 4-5 egun ondo jongo dela? Orain arte esan aldo zuena hori de? Esan nahi dudana da, egiten dugun aurrikuspena 5 egunetara fidagarria dela, baina agian 7 egunetara... Ez hain fidagarria? Hori da, tendentzia aldatu aldelako. Eta 5 eguneri begira, zelan gauzak bideo honeti duaz? Bai, badirudi baiet. Badirudi baiet. Bueno, eta zenbat zagoze lan hau egiten honintze, lan honetan, ikerketa lan honetan, eta matematikak erabiliz, edonok esango lekesta, matematikak erabilita jakin aldogule hori? Bai. Nik uste dut, momentu hau, momentu hon bat dela, matematikak duen eragina erakusteko, gizarteari edo. Matematika da ben garrantzia, danatarako esaten da behar dela matematikak, ez da?
Hori da. Eta aurre ikusten dozue, eta nik uste dut, osasun arloko arduradunak eta bezuek hasi izango direla harremanetan, ze Europe aurre ikusite eukitea erabakiak hartzeko orduan, garrantzitsua da, ez da? Zuen lana? Bai, hori da. Gero, erabakiak hartzeko, datu hauetan, oinarritu aldirelako. Bueno, esan dozu gauzak aldatu aldirela, baina behin datozen 5 egun honetan berantzako joera horregaz jarraituko dugu, nintze? Bai, nik uste dut baiet. Emaitzak ikusita. Ederto, beste zeu zer esateko nintze? Ez dakit. Nire ustez, hori zientzian oinarritu behar garela, eta agian askotan ez diogu garrantzirik ematen, baina une honetan ikusten ari gara erabakiak hartzeko eta oso garrantzitsua dela. Bai baten. Bueno, nik uste dut orokorrean zientziaren garrantzia argi geratu dela pandemia honegaz, ezta? Bai. Ederto, arlo guztietan. Arlo guztietan, hori da. Arlo guztiak landu dira, lantzen zagoze eta lan bikaina egiten gainera. Onintze Zabaila, mila esker eta hurrengora arte. Zuri, agur. Agur. Agur.